Hater zelan! Gu hainoetan egara eta ikusten duzuen bezala YouTubeen berriak gara. Baina hori ez gaitu geldituko eta gure bideoak, gure bideoekin ondo pasatzea espero dugu. Baina haina, zertaz da gure kanala? Ba, galdera ona, Ane. Badakizu gaur egun, eta bizitza osoaren zehar, gauza asko ez gaituztela gustatzen, eta horrek kritikatuko ditugu. Baina, zertaz izango da gaur egungo kritika? Badaki, atxarratxaldean etxan nengoela aspertuta, musikali batzuk behiratu dituen, eta ene, zer zen hori, hainbat tontakeri egiten zituzten, ondo atxeratzeko saiaketak egin ez. Badakit, orduan, gaurko gaia, musikaliak! Jarri lehenengo bideoa! Eta orain lehenengo musikalia! Ikusiko dugu nola egiten duten. Aina, zira zuzera egin duen azkenengo segundan? Egoten erizen horrela hilean? Bai, bai, gaur egun txorrakeri gehiago egiten dute. Musikalikin eta mi. Ez dakite beste gauzarik egiten. Tximino bat dirudi. Pilarekin horrela egiten. Esan ez. Bai. Zirudien boteroaren alaba. Zan hor da hori? Ez dakit. Oso ondo, horrela jarritu oso ondo. Bai. Eta orain, urrengo musikalia! Ikusidoso, segun normala dirudigo, honekin konparatuta zer da, a ber, mesedes. Ez dakit, Dani. Mesedes. Ez dakit. Eta begira, zer egiten du eskotik horrela? Zer egiten du, pianoa jotzen ari da? Ez dakitane, ez dago kritikarik. Eta ikusi dazu zer papada duen horrela egiten? Bizitzatik noa. Ainoa, nola zoaz? Nola zoaz? Eta hau izan da gure bideoaren amaiera, espero dugu zuen gustoko izatea. Baina galera bat, Ainoa. Noiz igotuko ditugu bideoak? Bariko osoetan bideo bat eukiko duzue. Baina ez deko gurenbora. Bueno, zuen txako bai. Eta, han esan duen bezala espero dugu zuen gustoko izatea eta gure txorakeriak ere. Eta, hau da guztia. Agur, haters! Barikura! Barikura arte!